Antonio Ormaechea, ¿está? Bai, bai. Aurrera. Itxaron un etxo bat. Bai? Egunon. HV kontroletik deitzen dizut. Une garrantzitsua iritsi da. HRV Plus konetatzera goaz. Arren, txertatu zure pasahitza. Badi hartu dugu, itxaron, mesedez. Hemendik aurrera ordenagailuak emango dizkizun argibideak jarraitu behar dituzu. Bazkariarekin ator, oztuko zaizue? Zeta Iotaka enpresaren eraikinera sartzeko baimena eskatzen diharduzu. Esan, zein da zure bisitaren arrazoia? Tresneria elektrikoa. Biltegi nagusirako tresnak. 27/87 langilea. Zeta Iotaka enpresaren eraikinera sartzeko baimena eskatzen diharduzu. Bai? Esan. Gailuaren funtzionamendua aztertzen ari gara. Eta ikusten duzunez, guztia primeran doa. Andres Ortiz. Zeta Iotaka 00 bat. Hor altzaude. Entzuten didazu? Bai, bai. Hemenago, zera... Arazorik? Zer gertatzen ari da? Jakin aldaiteke zer gertatzen den. Zertan ari zara? Nik ez dut ezer egiten. Ordenagailua da, dihar duena. Orduan, ze gertatzen da? Ordenagailuak ez diola sartzen uzten zuzendari nagusiari. Itzuli eskuzko kontrolera. Eskuzko kontrolera. Sakatu behin bakarrik. Arren, behin bakarrik. Baina zertan ari zara? Utzi bakean ordenagailua, utzi!